Nik erakutsiko dizkizut. Abesti batzuen letrak, letra zati bat. Zati oso konkretu bat, eta zuk asmatu beharko duzu. Nik idatzu duan edo, Claro. Berez, ez da zaila. Ja, baina ETS-ek izango ditu 81 abesti. Eta bakarrik 25 jotzen ditugu. Ja, baina beste guztiak ere, egin da daude, hor daude. Bai, baina igual batzuk daramatzagu 10 urte, 15 urte jo gabe, Ja. eta inoiz ere saiatu naiz, hola igual afaloste batean gitarra hartzen eta Venga, kantu zahar bat jotzen. Eta? Ez dut gogoratzen. Ez da ateratzen, Kuriosoa da, nola, oin dela 4 urte betagarri berri elkartu zenean, Bai. unintzen ikustea kontzertu batera, jarri nuen 2 disko jarraian, Eta biek, bai. letra guztiak negizkin, eta gero, ETS-en letra gaztuta, Ara. me kagoen. Ordu mona berze bateatzen den. Bueno, begira, adibidez. Lehen da bizikoak, honela dio, lehen da biziko esaldia. Zer gehiago dago etortzea. Esaldi mardula da, Laburra bezain mardula, zer gehiago dago etortzear. Hori izan erea. Bale, bale. Zerrati parrain duzu. Ez, ondo, zuk erantzun egoki ikusten duzuna. Kao, ari da kanturen batean kokatu nahian. Ea, sartzen dudan nonbait. Ez que, egia da ez ditugula estribiloak ere jarri, hor, estrofak eta. Zer gehiago dago etortzea. Nik uste dut ez dala nerea. Ez da zurea. Bale, ba ikustagun, ze abesti hau da. ETS-erena, bai. Bai, ala. Ai, Ez que justate lehenengo diskora. baina, ez zuk idatzi bakarrik, abestu ere zuk egiten duzu. Idatzi eta kantatu. Abestu ere zuk egiten duzu. Joe, baina eske. Animo hurrengoarekin. Inigo, begira, agobiatu gabe, ez da zer pasatzen. Ni ere naiz ni esanako guztiekin akordatzen, Geroa. Geroa, Hori ez da nerea. beldurtzen gaituena. Ez? Geroa. Eslogan bat ematen du, beti beldurtzen gaituena. Ez da nerea. Bale, bale. Behintzat gaur egun ETS jotzen dituen kantuen artean ez dagoen. Bale, oraingo errepertorioan ez dago, baina... Eta azken 7 urteetako errepertorean ez dago. Bale. Geroa, beti beldurtzen gaituena, baita alaitz eta maiderren beira, parte die, abestikoa. Oso ondo. Oso ondo. Hau asmatu duzu, egot. Hurren. Ez heldu eskutik, enazazu lotu. Ez heldu eskutik ez nazazu lotu, hori ez da nerea. Hori ez da zurea. Bada zerbait zurea, zuk zerbait idazi duzu, ze denak ari zara errefusatzen, Ez heldu, hori ez dana estiloa. Hau ez da zure estilo. Ez heldu eskutik ez nazazu lotu. Zuk ze estilotan idatziko Ez dakit, ez dakizu, baina hau ez da zure estiloa. No, Hau da, hau da, Neumak eta Janus Vale, Besteren vale. estiloa, ondo. La, la, ez heldu eskutik enazazu lotu. La. Nola teman duzun zure estiloa, edo ez dela bentsa zure estiloa, Venga, azkena, bale? Azkena, ez dago gehiago, Egin ditugu pausuak Bide bide luzean. luzean. Kaguen la lei. Baina, Hostia, ez dut argi ikusten, Inigo, agobiatu gabe, lasai. Egin ditugu pausuak Gero patata tortilla janari izango zu berdin nahi bide baliko duzu, luzean. Ez da nerea. Hau ez da zure. Ez da nerea. Bale, abesti hau da berriz ere ETS-erena, bai! Begiratu gabe egin ditugu pausoak bide luzea. Hombre, Inigo, hombre, horte, Joe, baina eski bi kantuak daramatzagu 10 urte jo gabe. Ilegi da. Inorra asarretekotan, Inigo, bakarrik asarretuko zaizkizu zure kantu horiek. Bai, kaguen la lei. Inigo, hemen gaude!